Dagoeneko painuluak jarri dizkiete, zapiak jarri dizkiete gure herriko txikienei, eta orain txupinazorako ordua da. Ikusten duzen bezala plaza bete-betia dago, jendia gogotsu dago, gainera eguzki atra da berriz ere, eta azkar izan da txupinazoa. Beraz, ez zaitezte telebistatik urrundu, segidan ikusiko baituzue Berriozarreko besten hasiera. Eta hementxe daude Berriozarreko gazteenak, zuen izena? Aizea, Irati. Bueno, zer moduz gogoekin alzadete Berriozarreko bestak hasteko? Bai. Eta zer da gehien gustatzen zaizuena festetatik? Dena. Dantza egiteta gustatzen zaizue? Bueno, bai. Eta aurren jolasetara eta hurbiltzen zarete? Bai, askotan. Zueri ere gustatzen zaizue dantza egiteta horrela? Bueno. Bai, bai. Ikustea bai? Bai. Eta buru handiak eta gustatzen alzaizkizu? Bai. Bai. Eta zer gehiago, buru handiak edo erraldoiak? Buru handia. Eta zuri? Erraldoiak. Eta zuri buru handia? Bai, buru handia. Eta zuri zer da gehien, segun da gehien gustatzen zaizuna festetatik? Pues chupinazoa, primero. Lehenengoa egote zara zorion txuenen? Bai. Bueno, ba, ongi pasa festak eta ikusiko gara gero ere, bale? Bale, eskerrik asko. Venga, gero arte! Txupinazorako ordua iristen ari da dagoeneko eta hurbildu dire txupinazoa aurten botako dutenak, Osasun etxekoak hain zuzen ere, eta hemen bertako laingile bat, zure izena? Ni izena Joseto naiz. Bueno, konta iguzu, zer moduz joan dire bestak? Oso ongi, oso gustora eta guretzat eske orgullo, baina zoragarria izan da hori, txupinazoa botatzea.
Orduan txupinazoa botako duzu eta pixka zuen lan hori erakusteko eta ere bai herriak antzeman dezan ze lan egiten duzen egunero, ezta? Hori da, eta, bueno, pues esan dudan bezala, ba hori, eske sorpresa handi bat izan zen, eta ba hori, pues ez dakit zer pasatuko den, baina oso gustora eta poz-pozik gaude. Lan asko egiten da Berriozarren eta gustora zaudete lanean edo ze giro badago Berriozarreko osasunetxean? Bueno, uste dut osasunetxea guztiak ba, lana handia daukate eta Berriozarren nola ez ba, gauza bera da. Baina hori gure lana da eta bueno, guretzat ba, gauza ba, oso ona da laguntzea eta bueno, jarraituko dugu. Hemengo altzara zu Berriozarkoa edo Bertzerri batekoa? Ez, beste. Iruñakoa naiz, bueno, jaio nintzen, baina Berriogoitin bizi naiz. Orduan oso hurbil. Ederki, orduan festak biziko dituzu eta festa egiteko aukera ere izango duzu, ezta? Bai, pixka bat, bai. Ederki, disfrutatu handiz bestetaz, zure momentuaz eta ikusiko gara. Bai, eskerrik asko. Gero arte.
hábitos saludables, por el disfrute y la alegría, con respeto y libre de agresiones sexistas. ¡Gora Berriozarko jaiak! ¡Viva las fiestas de Berriozar! ¡Viva los niños de Berriozar! ¡Viva la juventud de Berriozar! ¡Gora Berriozar! Bueno, berrizartarras, desde la PIMA Ausensi de Berriozar, ¡viva Berriozar! ¡Que disfrutéis de las fiestas! ¡Alguno está más metido! Eta hemetxe bertze gazte kuadrilla bat zuen izena? Izena? Salome, Maider eta Paula! Bueno, Fernando Oiuk ari ziketen, nor da Fernando? Fernando izan da gure medikua bizitza osoan, Berriozarko mediku osoa, eta ezagutzen du Berriozar guztia, eta horregatik merezi du gaur txupinazoa botatzea eta dena. Ordun mediku ona dela erran daiteke? Bai. Berexia da nola tratatzen zituen zuen? Beti bikain, osea, honor ezagu dezake Fernando, zeren beti Fernando egoten zen medikuan, eta horregatik, denok ari gara oiuka Fernando. Bueno, orduan poz zaudete Fernando botadorako txupinazoa eta zuek ere festak gozatzeko gogoekin. Bai, gogo pila ditugu eta, klaro, azkenen finean ailegatu dira eta bikain. Hola, Fernando! Bukaeran iristen dira, baina hala ere, naiz
eta uda imaginatzuz festaz festa pasa, indartzez hartzen duzu eta kurtsoa hasia aurretik azkeneko festa. Bai, gozatzen ditugu pila bat oso gustora eta prestatuta gaude eta horretarako hemen gaude guztiak. Ederki, ongi pasa eta ikusiko gara edo hemen. Bai, mil esker, agur! ¡Ey! Zaude Berriozarko bestetan eta hemen Aietako baten kidea. Txarangak igandea izena du eta zure izena? Iker. Iker, nondik zatozte? Barandainetik, baina batez ere Iruñerritik. Eta orduan herriz herri bilizarete aurtengoan ere bestaz besta? Bai, urtero bezala. Eta berexe izango da Berriozarreko festetan jotze, ez dela? Bai, hori da. Eta denak zarete Berriozarreko taldekoak edo denetatik dago? Denetatik, badaude pare bat uste du Berriozarrekoak, baina... Iruñerri guztiko. Bai, hori da. Eta pixkat gaur bakarri joko duzu edo beste egunetan ere bai? Ez, bakarri gaur. Orduan gaur indar guztiak atera eta alik eta hoberen egiten saiatuko zarete? Seguro, bai. Ederki, eta gaur hasi eta nondik ibiliko zarete Txarangarekin? Ez daukat ideia handirik, ez digute askorik esan, baina suposatzen du tabernaz taberna edo, eta ez dakit ronda bat edo, ez dakit. Ederki, ongi pasa, disfrutatu eta ikusiko gara edo hemen. Bale, eskerrik asko. Aio.
Aquí, José. bi gaztekin hasi dira trago batzuk hartzen eta berotzen zuen izenak? Pampi. Ana. Bueno, zer moduz hasi dire besta? Gogotxo hasi zarete? Bai, bueno, orkatila bihurtua, baina, gisa honan, hola, mai honetan. Arduakin nola eharki ez da? Bai. Eta zuk goguekin hartzen duzu festak edo nola? Bueno, ni etorri naiz aterkinik gabe eta orduan esan dut aber aguantatzen duen, hori da importantena, zeren esan digute Kriston euria botako zuela, orduan pozik gaude. Aprobetxatzen. Oraindik bederen ez du egin euririk eta orduan trago batzuk hartzeko eta aprobetxatu behar da. Hori da, bai. Eta dantzan da hitzea gustatzen zaizuen? Bai, gustatu, baina, oso, ongi! Bai. Fastidietu zaude aurten? Pastilla, bai. Fastidietu, ahondatu orain, Gaztigatua, bai. Bueno, alere zein izan da? Biharko betuko naiz. Biharko zein duzu gaur? Ez, astelenean. Bueno, eta normalean zeiten duzu zuek bestetan, zein da plana? Bueno, lan egin pixka bat eta festa egin ere, bai. Lan egin, herri mugimenduan, etxe osnetan turnuak bete, albada, gero lan egin ere, eta janasko. Maskariak egiten dituzu hau? Normalean... Prestatu ez. Normalean, etxean, astezkenetik astelehenera, ez dugu janari bakar bat egiten. Baina hala ere ibiltzen zarete alde batetik bertzera, lagunekin da, elkartu eta kuadrilan ibiltzen zarete edo nola? Bai, kuadrilaka, batzutan zatitu behar da, batzuk, kuadrilaka, bai. Eta erran duzu txosnan ere lanean aitzen zatela, ez dago gazteik txosnan hemen lan egiteko edo nola? Bai, baina gazteek egin dute berea. Ordua, eta gu gurea, orduan bietako behar da jendea.
hemen herri guzia lanean eta bestak aski ongi atrako diren modu hortan, ez da? Nire ustez bai, aurtengoak, primerakoak. Ederki, bueno, disfrutatu eta ikusiko gara han edo hemen dantzan edo bestaz, bai? Bale, Mil esker gomitatuko handi. zaitut, gomitatuko zaitut. Mil esker. Bale, mil esker zuei, bai, aio, bai. Egun kompleto izan da gaurkoa, alde
batetik bertzela ibili gara, Berriozar ezagutzeko aukera izan dugu eta bestaz gozatzeko, eta gaurkoan bagazi, baina badakizuen bezala berriz ere hemen egonen gara, bestarik besta zuei transmisioa egiteko, eta nola ez mila esker hor egoteagatik eta nahi duzuen arte.